iritsi zaigu agur esateko ordua. Ara, baina sorpresak oraindik ez dira amaitu. Ha, ez? Ez, pa. Takolo? Takolo falta da! Bekatxi porreta, datozela baurrera! Takolo, zaldibiko, aur txikiak eta bopenenea txaranga! Txalo kadeno! ¡Apa, charanga! ¡Chalo! Kaixo, kaixo, Amona. Kaixo. Zorionak. Eskerrik asko. Takolo. Riki, riki. Riki, riki. Bai. Riki, riki, tein badugu beste ehun urte. No, beteko dituzu. Ea barduan. Riki, riki, ingo dugu. Esmo jabre. Zagotxano. Zagotxano. Festa. Qué ricasco tan agati. Zuri maitia. Biotza. Biotza. Burua. Burua. Eskua. Eskua. Sentitu. Pentsatu. Eki. Denok elkarreki. Eskua gora. Eskua prez. Biotza sentitu. Burua pentsatu. Eskua egin sentitu. Pentsatu eki. Biotza sentitu. Pentsatu, eskuek egin elkarrekin.
lagunok! Barrubizko muixi baden ontzat bat bieta iru! Ba! Eta txokolatezko beste bat bat bieta iru! Ba! Amona eta guk? Kikili saldazkua! Bat bieta iru! Ba! Atera ezagun denon artean argazki poliz bat lagunok! Zatozte! Aurrera! Aupa! ¡Aupa, Euskal Herria! ¡Aupa! ¡Coche, coche! ¡Yibí! ¡Agur, agur, agur! ¡Agur!